Edozein tresna erabili daiteke musika egiteko. Entzun. Edalontziekin, adibidez. Edo, kasuelen tapekin. Txindata, txindata, txindata. Iepa, eta baitare, mikroinekin ebai jendia ibiltzen da, musika egiten. Beitu, beitu. Baina musika egiteko tresnariko berena baldakizu zer dan, norberaren ahotsa. Entzun, Nunago zelarretan urepeleko hartzaia, mendiegaletan gora. Ze uste zenuten, ninitzala, hemen gurekin gaur, Sara Azurza, ikusi zehaot goxua. Zelarretan urepeleko hartzaia. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Sara, zea gotza goxuak asun, Jo, eskerrik asko. Momentu baten sentitzen nintzen dutxan egon gobenitzen bezala besten, ondo. Ai, ama, eharra. Ze, diska berriakin, egongo zea, ez dakit txitxarro egin nola dazkasun. Pozik egia esan, diskatea eta injusto emendikatea eta lugaritzan kontzertuan batera. Aurkestea diskoa, ze ona. Bueno, hemen kantatxo txiki bak egotako zu, Noski? Hau da horia. Bueno, gaur, nazioarteko eguna da lekalena, eta guk nola ez, dilista berde batzuk ingo ditugu, ikusiko zue, krematxo bat ingo dugu gurinakin, frutu ez, barazki batzuk lagungarri bezala, eta gero ingo dugu sakito bat, txorixo eta barazkikin ebai. Ados? Jaten zemuz moldatzezea? Oso ondo. Ondo, eta kosinatzen? Gaizki. Ai, txama, bueno, bikote arrengo dugu. Adi lagunak saio egarra datorreta. Bueno, lagunak, eta Sara, garatuko izut errezetakin pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan, ados? Bueno, esan deun bezala, dilista gingo ditugu, eta dilista berdiak. Bakizu guain modan duela beste atzu laranjak dianak, bau berdiak, bitu ze politak dian. Ematen due planetatxuak bezala, Ba oso polita dia, eta oso goxua gaina, sala finfina daka, eta ederra gelditzen dia. Ingo deuna da, hemen, beitu, tipulatxauek ingo ditugu zuritu, hiltzia dakau, hiltze bat sartuko jau bakoitzai, eta jarriko deu lapikuan. Baitare jarriko deu urdai azpikoa, holaxe, osoikan, ingo deu. Nasanaiua zuritu eta berta bota laukitan, eta gero hemen, dazkau eskaia eta erromerua, ingoitu soka batekin lotu berta botatzeko. Zertako? Gero harrapatu izateko, bale? Zeratik, inda da honian, salda botako dio, itxiko deu, eta gosten utziko deu, gatza puntu batekin. Gero zeingo deu, sakitoa batea, belarrana, jau bere usaiak utziko ditula, txalotetatik hiru hiltziak ateako ditugu, urdai azpiko ateako deu, eta ingo deuna da gurina sartu eta birrindu. Ingo deu krema bat dilista behar dena, bale? Krema hori laguntzeko, ingo ditugu pare bat gauza. Bat, barazki hauek salteatu laukitxotan, tipula gorrila, kuiatxua eta alberdinia. Eta hemen erabili deun urdai azpikoa egosteko, ere bai, atera ingo deunez, laukitxotan ingo deu, eta salteatuko deu gero barazkikin, bale? Hori ingo deu orduan, krematxua jungo da, barazkik erdin, eta gero ingo ditugu sakito batzuk. Sakito batzuk, barazki eta txorixokin. Ingo deu hemen, piperra gorrila, piperra berdia, zainzuri berdiak, eta ingo deu txorixua. Hoi tiratxotan moztuko deu, hemen dakau pasta filo, ingo deuna da sakito txiki batzuk, barazki katea daia izkinatikan,
jarriko jau palillito bat, eta prejitu ingoitugu. Vale. Eta gero, baita ere gure plateran lagungarri bezala jarriko ditugu. Ados? Osondo. Bueno, ni hasiko naiz hemen dilistak prestatzen, eta zuk barazki hau txikituko izkiazu, bale? Ongi? Zebaitezu, bare. Negarrez azte zatipulakin. Ez lentilla azkatelako, baina esate, eta ber nola mozten dut tekniko baina hau. Nasut ni haitia tipula? Ez, zingo. Asi bestiakin bestela, Berdin zait, ez berdin zait. Venga, baeldu. Negarrez azte masa bisau, bale? Bueno, eta guk, esan bezala, ingoetena da haue zuritu, haue garbitu, eta martxan jarri dilistak. Bueno, hemen berriro. Ez da berriro etorri dalako, Hemen berriro zure diska berrian izena da. Hori da, hemen berriro. Nolatan hemen berriro? Nondik atea zure izen hori? Ba, egia esan, hasieran ez nekin nola ze izen jarriko nion diskoai, baina diskoa bizka zentratu da 2017tik ona egindako abesti guztitan. Vale. Eta konturatu nintzen, bazegola hor patroi bat bezala, idazten unbakoitzan, sentimenduei edo emozi buruz idazten nula. Vale. Eta berriro bueltatzen nintzala. Ados. Zirkulo bizioso, Vale. Zerratik deitu nion nola. Zakitzen zu handia. Bai, noski baiet. Bueno, eta Sara, zeitzen abestitan, ze topatuko dugu, zertaz hitzeiten dezu bertan? Txein, abestu iten dezu, baina, bueno, ze esaten dezu bertan? Ze esaten duten, ez der konkretuki, bizkat hitz egiten dut, bizitzan gertatzen dian gauzetaz, ez? Tristeza honean, besti triste bat iten dezu, poziza honean beste abesti... Eta zer topatuko ditugu? Zenbat abesti daude dizkan? Behatzi. Zenbat dia alaiak eta zenbat iztria, jakiteko nola ibiltzean? Erdia eta erdia. Ondo. Naiz nahiko montaña rusa, así que... Vale. Hau nola moztu bardez, Joseba? Beitu, oso ondo, beitu, gauzat ingo zu. Hau, ja, organikoa botako zu. Eta hemen ingo deuna da, beitu, nik iten den laukitotan eskatzen baizut, ingo deu marratxoak horra, bukaeraino iritsi gabe. Zergatik, ez desmoronatzeko historia, bale? Ordu nola iten deu, eta guen ja bai hola iten deu, bale? Eta ja laukitxotan, da bukaerakoak eta listo. Bale, hau pixkat lodia. Hoi pixkat lodia nindu zu, baina, bueno, berdin atako zaizu. Goiti bera moztu, nabazu bitanin. A ber, ez dakit. Ondo, oso ondateko zaizu, bai. Bale, eta orduan, abesti triste horietan, a ber, ze esaten dezu? Desamores... Vale, hori inorrei itzaigu gertatu, ez da? Que bai, inoiz. Ondo. Eta, vale, pixka denetarik, antsiedade pixka bat, tristura... Baina, bueno, nahi zela pertsona tristea. Txantxetan nahi nintzen, baina, bueno, dan dazkau momentu horiek, eta gaina atera nahi ditugu, ez da? Eta balio du ateatzia gero gora etortzeko, ez da? Hori da, eta azkena pixka, musika da niretzako ateatzeko tresna, bezala, ez? Vale, ze ona. Eta adibidez, beste abestitan, ze topatuko dugu beste abesti alaio, edo ez dakit zertaz dijoazen? Bai, aurkituko egu pixka denetarik. Alaietan, hitz egiten du, momentu txarretatik atatzen zean momentutaz, postasunaz, simplemente, bizitza polita da, azkenean. Eta adibidez, hauek danak, zu komposatu dituzu, edo norbaite lagundu dizu, edo nolaite... Nik iten ditut. Zu egiten dezu dana? Bai. Bai musika jarri, bai ahotsa jarri, bai dana? Nik iten dut gitarrakin, etxian. Bai. Eta gero laguntzen diatez, taldekidek eta baita ekoizten dunak. Bale, ekoizliak bai, bale, produktoriak, eta esan behar nizun, zenbat zaudete taldean, zenbatek jute zeate adibidez? Gu zuzenean geha lau barkatu, irutani. Bale. Ez dakit nola iten egin. Eta adibidez, a ber, zemuzuaz, oso ondo. Esan dut, abixatu dut, naiz oso trebea sukalean. Lasaik, hola iten dezu, nian, ja, nola, azkenengo hola gatzen zaizu, guain, huelta mate jozu, esan dizutena, guain, oite jozu, bale. Eta, bueno, orduan lauzeatek idiak, ez da? Bai, bueno, da... ni eta gero gitarra tekilatua Iker Laura bazagutuko zu igual. Vale, bai. Bera nahi aritz baterian eta gero txiki Julen Barandiaran basuan. Vale. Eta lagoten gaz, zuzenean? Ona. Eta bueno, zuzenian, noiztik ezaude zuzenian diska honekin bueltaka? Esan dezun 2017an ja kantu batzuk orkuak dira eta gero gutxan moldatzen edo nola? Ez, a ber, nik proiektua duela 2 urte, esango nuke. Bai. Esan nun, bazean momentu bat dor nik ez nekina diskotek nahi nun, edo inkluso abeslaria izan nahi nun. Eta esan nun,
probatuko dugu, ez? Abesti mordo bat dauzkat eta zer nahet honekin, disko bat nahet. Eta orduan ia doela 2 urte, eta egia esan nahiko esfortzu desente jarri diot eta espero dut gustatzea. Seguro, baiet, seguro, ezura gozadan goxuakin, eta holako musikerokin onduan, erratekoa, seguro. Eta zesan behar nizun, adibidez, hau pandemiako frutua da, hemen musikero asko pasaia, eta pandemian denbora asko eukiezu ere bai, ez da? Gauza hori nahi bueltak emateko, ez da? Bai, hombre. Pandemian, zakit, ia... Zakit, ogeia bat abesti edo ingo nitu, netxean. Bai, Edo gehiago, zakit. Orduan beste dizka ja martxan dakazu, o nola dijo historia, Ez, gero aukeratik eta behar da. Bestela... Osea, zuko dituzu, kanto mordo bat dituzu, eta batzuko despentzan lagatzen jutezea. Jo, pila bat. Bai, Bai, gero esatezulako, ez, hau ez, aspertzen jutezea edo, ez, hau bai, hau ez. Igual... Errekuperatu. Eta egunen baten errekuperatu, o igual birmoldatu, edo ikutu batzuk eman. Oida. Ze ona. Vale. Hoi, errezetakin gurire gertatzen zaigu. Askotan igual jatetxako kartaldaketa, eta so zeitezu, baina, zea guztua gelditu, eta gero berriroan jutezea despensa. Aldatzen dezu. Bai, osagien bat aldatu, ozeo zein, da, venga. Claro, ez baz aukeratzen da zerbait falta zaiolako momentu hortan. Aber, nik hau zakit ondo bukatu bete. Jepa, oso ondo zoaz. Bai, behitu, izkinago bai txikituko ditugu, azalau botako dugu hemen bera, eta hemen jarriko izu sartai bat, eta ia berta botako zu. Tipulakin hasiko gea, gero alberginiakin, eta bukatzeko kuiatxua jarriko dugu. Bale, oso ondo, bentxe jarriko izut lapikua, hemen olio tanto bat, olio tanto bat, akizton txorrota, jendeak esaten ditu kiston txorrota bat ditutela, baina, bueno, bakizue, olio ona danean, ona dala. Hori bai, regimenin baldin bazaude, gutxi bota urakin egosi. Ez, ni regimenina. Oso ondo, bale. Bueno, hemen txe, inbiardetena de bai, betu, hemen bai beste olio tanto bat botakoet, listentzako. Botako ditut honea asanaiuak, esan dugun bezala. Baitare, botako ditut, 3 txalotatxuak ikusi zuen nola hiltzia barruan sartu dioeten. Hemen txe daude, 1, 2 eta 3. Eta inbiardetena da, sakitua lotu. Belarru zentsu hauek, lotuko ditugu, gero atea izateko erresago. Orduan hemen sokatxo bat hartu. Vale, listo. Oso ondo, ez da? Ez daude ez da neharrez, profesionala zera. Lentilla dauzkatzela eta hartu nezen eta lentillakin ez du negarriten, Ai, ama, vale. Gero betaurrekoa jartzean bai, eta baina lentillakin ez. Vale. Ona. Sekreto, lentilla dauzkaten entzat. Zos ikasiet. Ondo. Hau zeitet, ja bota? Bai, bota sartaira, olioa da ona, eta gero jungo gara jalberdina txikitzen, eta baita Suskoakin ingo eterik garbia dauzkat. Bai, bota lasai. Eta ETV-ko kantua saioan parte hartu zendun, ez da? Bai, duela 11 urte. Bai, 11 urte pasadia ja, Bai. Nola pasatzen demora, Ez ganteatzen egia esan. Eta ze hori ditzapen dazkazu, ordukuak? Ona, egia esan, ze horri zantzan pixka bat jendeak ikusi izunan abesten nekila. Nere txanta dana, familiak dana. Zanpaz egiten, ez nula gaizki abesten, baina ez zekiten ze puntut daño aldun abestu, ez? Ze ona. Tardun, hori zantzan pixka deskubrimiento. Eta zu, bai? Edo zu basenekin? Edo zure bai deskubritu zinan? Biak. Nik uste deskubritu nintzala asko egia esan. Nik banekin hor zerbait bazeola, baina nekin ze puntu baino. Ze ona. Bueno, hemen bagoa txirriki txarraka, gure dilistak behitu martxan jarritugu, indeuna da osagai guzti bota, salda bota, esan deten bezala botako deu tanto bat gatzana, eta itxingo dugu, gatza pixka botako dugu. Gero, gehiago bihar badu, rektifikatuko dugu eta bere puntuan. Zergatik gutxi botako joten, ze urdara espikoa daka. Eta urdara espikoa ere bai bere gatza botako gu, eta ez da dira pasa, bale? Bueno, eta bitartean jungo gea, beste dilista batzuk daztatzea, la gandula. Ikusiko zu zeluko beharra, gazte izen. Guazen bertara. Hau itxikoet. Kaixo guztioi, Getari naiz, Gasteizen gaude eta La Gandula proiektua aurkeztuko dizuet. Niri beti gustatu zait liburu denda bat eukitzea, montatzea, baina gero egin dut lan ostalaritzan urte askotan baita, eta momentu batean pentsatu nuen bi ideiak elkartzea. Eta hortik sortu zen La Gandula proiektua.
Hau da kafetegia eta jatetzea, baina baita liburu denda da, eta gainera kulturproiektuak egiten ditugu, adibidez esposizioak, tailerrak, liburu aurkezpenak eta alakoak. Momentu honetan daukagun esposizioaren obra bat, zozketatzen dugu, zerbait hartzera etortzen zarenean, tiketarekin, izena eta zenbakia ipiniz, gero esposizioa bulkatzen denean, pieza bat, artista honen pieza bat, eraman dezakezu. Baina ezagutu duzue gure proiektua, eta orain goazen plater bat prestatzera. Nirekin dago Victor, nire bazkidea da, eta sukaldaria baita, eta gaur prestatuko digu dilistak galaperra eta perretxikoekin. Platerraren osagaiak hemen ditugu, dilistak lehenago prestatu ditugu, erabili dugu oliba olioa, azenarioa, barakatza, tipula, patata, laurel eta perrezila. Eta hemen daukagu galeperra, perretxikoak, romero, tomillo eta gurina. Hasiko gara errezetarekin, eta lehenengo pausua izango da galeperra mostea. Hemen lagandulan, astean zehar, eguneroko menua ematen dugu eguerdietan, eta gero baita daukagu afariak asteburuetan. Galeperra daukagu, eta erregoziko dugu perretxikoak, romero, tomillo eta gurinarekin, eta gero perretxikoak kenduko ditugu, eta galeperra bertan egingo dugu. Gure sukaldearen oinarria tradizionala modukoa da, baina sartzen ditugu beste toke batzuk. Adibidez, gaur daukagun platerra, dilista galaperrarekin, pizkat ezberdina, gero beste herrialdeko gauzak hartzen ditugu. Adibidez, aste honetan baita daukagu pad thai, asiarra, eta beti daukagu aukera veganoa gure platerren artean, adibidez aste honetan daukagu risotto veganoa kalabazan aurkeztuta. Pintxoak eskaintzen ditugu, baita gozoak, bizkotxoak, gaietak, talakoak egiten ditugula gluten gabe, veganoak, eta jendeak asko eskatzen ditu. Osagai guztiak prest daukagu, galeperra, perretxikoak, dilistak, eta orain enplatatzera goaz. Platerra prest dago, eta hau frogatu nahi badezute, ala gure liburu eskaintza ikusi, hemen Gasteizen lagandulan itxaroten zaituztegu. Mila esker, agur! Aupa Getari eta aupa Bitxor. Epa, earrein dezuena platera, Jope, ni hemen barazkitxo jarri eta zuen galeperra eta ontsuak eta gora, etorri zate, hemen lagaia zuen erdizka. Zoze txukun nahiko dugu bai ez da? Bai. Noski baiet, ikutsiko zuen. Bueno, mila esker, jarraitu lako gauza goxo egiten, eta gue bai saiatuko gea. Beitu, hau hasi zaigu hemen, 4-5 minutu egon gara reportaia ikusten, eta martxan jarri zaigu. Ingotena da bain pixka jetxi. Hasieran txitsa mate jot. Baina dantzan hasten danean, jetxi tendet, bai. Etxian adibidez, barazkit ditutenean porru salda bat, baina patatakin, tasana joakin, botatzei dut, tak, ura botatzei gutxi, itxitet, eta emateo kaina. Eazten danean hau egurrean itxaldu iten dut, eta listo, eta bere berotasunakin ja bukatzen dia iten, bai? Eta hola, aurrezten da energia asko, Zatik amestela, bai, baina batzuk iteko, porru salda bat, 25 minutu egon bertzea zua martxan. Eta hau, jartezun martxan, 5 minutuan hasten da indarrian, itxaltzen dezu eta lekuan usten dezu. Eta bainatxo batzuk bere puntuan atetzeak, olio Virginia bota eta txaparroa. Bueno, jarraitu berdeu lanian. Hau martxan dakau, ingo deuna da bai. Albergini hau, nik usten dut erdia nahiko izango deula, bale? Erdia ingo deu, lau kitxotan ingo zu, bai, azala botako dugu, azala eta guzti. Eta nik jungo naiz kuiatxuakin, bale? Eta ingo deu, barazki jakiten jarriko deu, gio urra ezpigua botako jau, eta bukaeran ingo deu sakitua, txorixo eta barazkikin. Bueno, Sara, kontatu, nola hasi zinan kantu munduan? Nondik noa ikasi ezu hau guztia? Nik uste dut jaio nintzenetik. Bai, Bai, tripabarrune bai abesten Tripabarrun. Asko entzun dut igual tripabarrun. Bai, amaia abeslaria da? Ama dantzaria, baina aitako zen abesten zuen, aitonak eta familia oso. Ama dantzan eta zu tripabarrun abesten, ja. Eta ni abesten. Eta atean nintzanean, abesten atean nintzan, Bai, negarrez ateako zinan, dana bezala. Baina, ez, amak beti esaten dite,
hitz egiten baino lehenago hasi nintzela ja soinu ukiten. Bai, Beste nengo banitzen. Beste, bai, ze onda. Bai. Osa, txiki-txiketatik orduan. Bai. Eta esaten duzun bezala, aita eta ama, orduan bai musikeroak izan dira ere bai? Bai, danak, eta familia osoa. Baina ze, talden batian, edo romeritan, edo etxe kantari, o... Ez, esango nuke etxe kantari, Vale. konservatorion izan dakoak biak. Bat dantzan eta bestea musikan, eta gero, aitan partetik bat beti izan dugu musikarako zaletasuna, bai aitonak, izeba osabek, eta beti izan dugu horroitura abeste neoteko bazkaritan, eta... Ze ona. Eta orduan, pixka bat horrekin bai jaio ezin izan naiz. Ona, vale, eta baina hori ja txikitatik amamentuzu, baina lehendabiziko urratzak taki profesionalki, o solfeo ikastea, o nun ikasi dezu, nun nintzea profesionala? Ez dira, solfeoik ez dut ikasi, baina esango nuke hasi naizela pixka bat honi seriotasuna ematen kantuko klaseak hartzen hasi nintzanean. Kantuko klaseak hartzen hasi, bale? Nun Donostin hemen bertan? Bai, Donostin. Vale. Irakasle batekin, eta nik esango nuke, horri izan zela pixka bat ikusi nunean ondo abesten nula, gustatzen zitzaia benetan, eta baita ere jendeari gustatzen zitzaiola. Vale. Nik egiten nuna, ez? Bai, feedback hori jaso zen nun, eta feedback hori jasotzea, eta askotan abesten dut azatezu, igual dutxan hobeto. Nik hori gertatzen zait. Baina ez, ikusi nun, hori jendeak eta bai industria hartako profesionalek ere bai bultzatzen zizuela eta laguntzen zizuela. Hori da, orduan zanun babida. Guztina baitea. Vale, eta hortikan honea, urratz gehiago emango zenitun, ez dakit, beste musika talde batzutan ibilizean, edo... Ni hasi nintzen pixka laguntzen, bigarren hau txakiten Iker Laura Bari, izan dela pixka ban ere mentorea musika munduan, eta berari esker ezagutu ditut beste talde pila, ez dakit Indigo, Charlie and the Colors, Tristan, Crowley, eta olako... Donostin ibiltzen zian talde ezberdinak. Eta pixkanaka beraiekin hola kolaborazio egiten eta horra zinintzane bai profesionalki, entre comillas, abesten. Hau, bota ingo ete zartu Bai, bota. Esan dugu horrena pixka talberdina eta gero kuia, baina antzeko pare ziren godia, orduan bota bertara. Eta hon ere bai gatza botako jo, baina tanto bakarkan, gero urdai azpikoa botako dugu bertara, Bueno, eta zure musika estilua, nola definitzen dezu? Badakit batzuk gaur egun musikeroi kostatzen zaizuela eta zaizuela gustatzen, ez da? Zera, rara galdetzei zutenan, zein da nire musika estiloa. Ez, baina, esango nuke argi eta garbi aposto egiten detela pop soularen inguruan. Piskat soula eguneratuta, badauzkatola resmoatuko referenteak, eta... Zeintzuk izan dira zure referentiak? Lehenengo Amy Winehouse. Vale. Eta gero, gaur egun... resmoatuan nola fama duten hainbat abeslari, bastakit Joy Crooks, Cleo Sol, Arlo Parks, hemen jendeak ez du asko zagutzen. Nik ez ditu zonatzen egia zan, ni Tapia Taleturia eta Perretxe eta Parratz eta hor galditzen ez ni. Ondo. Bueno, hemen bagoaz, txerreki txarraka. Hau egon gea, eta ingo deuna da, beitu, piperrak inda esan deu, tiratxoak ingoitugu gola, bale? Zu ingo zu pipertxoa hartu, hemen txortenak enduko jo, beitu, bitruko dabe, batola moztu eta bestia beitu, barroa sarkatu, eta atera. Ateratzen da. Erditi moztu, pepitak enduko izkiozu, eta tiratxo finak ingoitugu, bale? Eta nik jungo naiz, piper gorrilei berdina egiten. Baina piper gorrilei nola sala potolu eukitzeun, ingo ez zuritu, bale? Hau esan diezu dena, ez? Bai, aurrena erditi moztu, eta pepitak ego jedanak enduko izkio, eta ben organikoa gotako ditugu, bale? Eta gero makiltxo luziak eta finak ingoitugu, bale? Bueno, eta musikak, zer ematen dizu? Bizitza dana, ez da? Bizitza ematen du. A ber, hau, problemak izaten nahi naiz. Arazo dazkazu? Bai, hemen hau la pepitak ondo. Oso ondo. Ezin hobe aizea. Vale, haure ingoetena da lasaitu pixkat, eta honei norbenka bi vuelta eman. Bueno, esaten dezunean bizitza, dana ematen dizu, nik gabe zukaldiak asko emate, okina naiz eta hoiak bai, baina... Dana ematen du. Musika netzako tresna bat ezinbestekoan ere bizitzan momentu guztitarako. Bale, zure emozioak eta ateatzeko, eta... Hoi da, bai, emozioak ateatzeko, eta beste mundu, bakizu batzutan nola Omar Jumarzean beste mundu batera? Bai.
Pues musikak asko laguntzen du horretan. Karo, zure oasisa bilatu eta zure lekuan... Konzentratzeko, zure emozioak atatzeko, denetarako. Zer ona. Animatzeko, negarra egiteko ere, bai. Bueno, Ba, egia san ala da. Eta niri golo ez dakizioa gertatzen hainbeste, igual abesti berdina, segun nola zauden, egun baten jatanearra teatzen zaizu, Hori da. Ego beste egun baten gora etortzezea, ez da? Bai, hori da. Asko aldatzea, egia esan, bai, zuk nola zauden, eta beste hori entzuten dezun, ba desberdina da. Batzutan gertatzen da tristeza denan, Bai? niri asko gertatzen zait, musika triste antzun behar detela. Naita, no? Negarrez azteko, Negarrez azteko. Jo, Bestela ez dit inor negarra. Nere Natali nere bide lagunak berdina egiteko, esatu, jode, zertareko jarri ezu, gaina pelikula hori, jata, neharriteko eta, jope, baino, batzutan igual beharrik deu, eta eskago iten deu, eta era bada, Hola, ez da? emozionala zabenean, hori, negarrin behar da. Ba bai, ala da. Eta gainea ondo hartu niarrak, ondo guztu, begiak berritu, eta venga, segi aurrea. Gainea kendu ite pixio handi bat. Pixuak entzezu gainetik, ez da? Bai. Ala da. Ba bai, bueno, ni bada hori bai abestien bate, pixka triste jartzitena, baina ez dakit triste da, no, emozionatu, Bai. Zein adibidez. Bueno, dan ez dizu kontrolko, bale? Ai, ama. Bueno, hemen ni pipera zuritu ditut, tema saldatuko deu. Bueno, ze musu azor. Oso ondo moitzen dezu labana, eskerrak, tipulakin pixkat horrela ibilizan, baina piperrakin erraz, Egia zan, ja, zakitzer, bueno, zain naiz. Oso ondo aizea. Bueno, eta hau, zure diska hau ez da lehendabizikoa, ez da? Ez. Vale. Duela 2018an atan ulenengo, baina bosta bestekin nola. Bosta bestitxokin, bale? Bai, motza. Asko aldatu dezu ordutik honea? Uno, pila bat. Bai, Bai, pasa demora. Eta esango nuke igual izan dela eldutze prozesu bat bezala. Eldute prozesu bat, bale, ona. Bai. Ona. Eta, orduan, estiluare bai aldatu da, edo Bai. gauza asko aldatu dira? Bai, nik esango nuke urte hautan bai aurkituetela nere estiloa bestea zan... Zure guengo estiloa, hemendik 10 urte ez dakigu, ez da? A ber, espero eta ala zakutea, Vale. beti ondo. Hau bota iten dut, eta bon... Ez, hori guen sakituak ingo ditugu. Egia, vale? bakatu. Bai. Egia. Nahazu, behitu, nola horiek bukatu dituzun, ingo deuna da guain, hemen jarri, Vale. eta ingo dituzu zainzuri horiek, bakizu nundikan mostu biharren zainzuri ja? Ez. Vale, behitu, erresa da. Hartzen dezu horrela, txortenetik eta hemen pixkatoneagotik, eta gora gaitezu, eta buskatzen dan lekutikan, hau, untxientzako, eta hau xamurra guretzako. Hola, erditik mostu, eta gero erditik, hola, lau makiltxo ingo dugu, bale? Vale. Venga, hoi zure kontu. Orduan asko nabarmentzen dezuzuken garapen da ondala, estiluan, Bai, nik esango nuke garapena beti dagola notatzen dala, ez? Azkenean hainbeste urte pasandori. Notatu beharko zan behintzat, eta? Hori ez da segertaten, hori untxiek eskertuko izu, zula zai. Ai, ama. Hau, jarriko deu? Bai, notatzen da. Notatzen da. Letran- Zer aldatu da gehiena? Hombre, letrak behiatzen maituztu dela ezakitzen maturte igual pixkat inuzenteagoak dira, ez? Zer diat? Inuzenteagoak. Inuzenteagoak? Bai, hori da. Bueno. Gio, helduago zenien guandik eta inusenteagoak ingoituzu igual, Ba, igual bai. Ea aladan. Igual bai. Bueno, Bravo. eta jendiak zesateizu estilo aldetikan, edo igual jarratzen zizuenak, o etxekuak, edo lagunak. Ba, asko izan diate, karo, Euskal Herri mailan ez dago jende asko olako estilorik egiten duen. Eta ardun asko, harritu iten dira, baina baita esate diate, oso nerea bezala, ez, ikusten dutela nere... Identifikatuta sentite dira. Bai, nere pertsona ikusten dutela besti Esan, horietan. bueno, oso nahi detortun esaten dezu, ez da? Claro, esaten unos man. Eskerrak oso. Estela ez da... Oso ondo. Enaiz nizango. Baina bai, ikusten da hor garapena. Bikain. Bueno, hemen gaude, guain, utziko da hemen gure dilistak amaitzia, barazki hauek utziko ditugu ja subaxua guan, ikusi zu pixka karamelo pixka tatea dio, bai, bertak urde azpikoa sartuko dugu, Bueno, zua jetxi, lasai, eta bueno, jungo gea beste reportai bat ikustea, ardo salia altzea. Ni bai. Bai, Bai. ikusiko zuz leku aproposa, ikusiko zuen mungiaraino jungo gea, eta bertan dago urrutia,
ardotegia, bueno, gauza pila bazka, eta ardo eharrak eta mordo bat. Guazen bertara. Egordin Joseba, ongi etorri Mungire, ongi etorri Urrutia Dairakera, hemen dekozu familie, Belano Aldibi, Marcelino, Marije, Atxarte, Nineu, Igor, Erdu Barrure, paseu zure etxera. Urrutia Daiak sortu zen 1979an, nire aitak eta amak sortu zuten enpresa, eta hasi zen Mungiko beko aldeko kale batean hartu zuten lonja batean. Eta urte batzuk beranduago etorri ziren ona, 83an. Eta orain dela 3 bat urte jubilatu zen aita eta hartu genuen lekukoa Igorrek eta neuk. Denetarik apur bat daukagu, edariak, jatekoak, likoreak, ardo merkeetatik, garestitara daukagu, eta berton hartzeko aukera bere nahi duenak etorri eta dastatzeko. Eta salmentaz aparte, katak bere egiten dira, eta maridajeak nahi duenak etorri aldu frogatzen, nahi duen ardoa momentu horretan, eta zeo zer jateko nahi badu ere bai. Eta orain gure historia kontatu ondoren, Igorrekin goaz, dastaketa bat egitera, aber gustoko duzuen. Hemen gagoz ja 4 ardaukin, dastaketa bat egingo dugu, aldenko ardau txuri bat jarriko dugu, ardau frantzesa, Araba Erriosarko ardau gazte garnatza bat, Erriosar ardau bat, eta Bizkaiko apardune bat, noski, Bizkaiko ardau bat euki bar dugu hemen, ezta? Eta hasiko gara zabaltzen, frantzesa, ardau txuri bat, 100 txardonai ardaua, eta borboinakoa. Gutzak oso berezia da, ekar genuenean probatu genuen lehen biderrez eta esan genuen, ostra, ze ondo sartzen dana ardau hau. Eta bueno, txikusko zuek kolore aldetik oso argia, usaina oso gustokoa. Eta ardau txuriak generalian oso ondo uztartzen dira arrainakin. Kasu honetan jarri dugu izokina olio apur batekin. Pasatuko gara hurrengo ardaura, Araba Erriosarra, esan da upeltegi honerik kriston kariñoa dagotzegu, ardau nahiko barria da, eta 100 garnatza, kolore aldetik apur bat ilunagoa da, kriston usainakin, beti izaten danez, honek ardauak oso ondo doaz azkenean estebetekin, ezta? Hor dekogu bai txorizoa, bai solomoa, bai pernilla, nok ez du maite hau, ezta? Bueno, hemetik pasatzen gara beste ardau berezi batera, Maior de Ondar Reserva dekonak izena, hau reserva bat da, eta honek zerbait bitzia deuko. Hau ardaua, bere maztiak Nafarro aldean dagoz, baina 7 udalerri dauz Nafarro aldetik, dekiena baimena izateko Erriosar jatorrizkoa. Hau, euretariko bat da, 182 tempranillo, hori da gehien saltzen da ardaua Erriosa aldetik, eta mazuelo beste matz mota batekona. Kolorez berdina deuko, usain aldetik behi gertan daia goiti botatzen osunean, ez berdina. Eta, bueno, ja sartuta ja, honek ardauak, reservak, okelakin, oso ondo uztartzen dute. Kasu honetan jarri ditugu karrilera batzuk. Hemetik goaz Bizkaia aldera. Bizkaian bere badakigu apardunek espumosoak egiten, hau bakio aldetik dator, dago inge 75 ondarri bizurikin, eta beste 25 mune matzakin. Brunature bat, azukera bakoa, oso gozoa, eta amaitzeko gaztaia, ezta? Gaztaiakin apardune hau oso gustora jango dugu. Bueno, Joseba eta kompainia, hori, mila esker zuen bizitagaitik, hemen, etxe bat akosu nahi dozunean, eta badakizue, Mungira basatozea, Urrutia Dairakera, Venga, zuen guztio gaitik, gora kopak! Gora! Agur! Aupa, family! Ze ardotegi txukuna, Bai. Ona, aparduna, bizkaitarra, frantsesa, ai ama. Gipuzkoako falta izan zaizue, Arabako ardu ere atea ezue,
Bueno, danak eharrak eta egia esan, ze ona, hor familia, eta geho gainea jarraitzen duela semiak, egia esan horrela jarraitu, eta nahi zuenien honea etorri, ekarri ardo txiki batzuk, eta hemen zehose prestatuko deni jateko. Bueno, lagunak, bezarka da hundi bat, eta jarraitu berde gurian. Esan dakua, behitu barazkik ja, ze itxura dakaen. Hemen inbiar deuna da, bakarrikan, hemen dikan atea. Urdai azpikua eta puxketa berta gota. Vale. Oso ondo, zuingozuna da, txorixokin, a ber, aldezun neurrian luxiak amostu. Zer da, pixka xamurrak barruan. Pixkat, bai, a ber, lagundu gizuto, labana hundilekin igualo beto. Horrela. Vale. Venga, ingo dituzu lausakito. Vale. Eta ordu, ningozuna da. Erditik. Buelta mango jo, zebatutan azalakin saio izatea mosten. Bat, bi, iru, bueno, hemen, bi iru atako ditugu. Pixkat ondillo, da, bi, iru, lau eta bost. Oso ondo, vale. Eta guain inbiar desuna da, betu. Jarriko zu horrela. Bat, adidez, bi piperra, beste bi piperra berde, geho zainzuritxo bat, horrela xe. Eta hemen inbiar deuna da, betu, nila lagunduko izut, mostutzen. Hau ingo deuna da, adibidez. Erditikan, eta geho erditikan. Vale. Eta gero hemen ingo deuna da, sartu bertan, horrela xe. Eta ingo deuna da itxi. Itxi, eta palilloak ez dizkizut eman. Itxiko dugu horrela. Eta prejitu ingoitugu. Eta prejitzeakoan esateatzeko dantzan, ingo dugu palilloa, alde batetik bestea pasa, eta lasatuko dugu prejitzea. Vale, zure kontu, hemen dazkazu. Primeran. Kontoiak, hor makiltxuak, eta jarrizun nahiko lana. Bueno, eta nikin behar detena da, hemen dik, urdai azpiko atea, belarru zaintxuak atea, eta saiatuko naiz, aber bilatzen dituten hiltzetxuak. Vale, hemen, txalota, ia, betu, dezein nintzen, betu hemen duak dago. Betu hemen baka makiltxo bat. Vale, bat, kanpora, ona. Vale, hemen dago beste bat osoikan, eta hone bai dakala hemen, jarri dioguna. Oso ondo. Bueno, eta konta iguzu, zein izan den eman desun kontzertu ikola eharrena o zirrara gehiena indizuna o barru gehiena moitu edo... Ba, esango nuke jazaldian. Jazaldian? Donostin, bai, izan zen 2021 bateko jazaldian, hori da. Justo pandemiatik atatzen nahi ginala, tendikan restrikziokin, jendea iseita, maskariak inzedon, baina, bueno, izan zen nahiko bereziaz, gainan ere irian eta... Claro. Bueno, eta bakizu... Da lagundanak, familia, dana beira... Aforo kompleto... Hemen makilla faltaz ez dit. Vale, bai, barkatu, ez dizik urteman ez da. Eta izan zen, egia zen nahiko... Unkigarria. Unkigarria, ona, ala biardu. Pandemiako gara joietan, ebai, jope, xerita, eta dana musukoakin, arpilla ezin ikusi bere gauza txarrake bai, ez da? Jo, bai, egia zen... Ez da berdinaz, ez zuaiz. Saiatzen jendea gora ekartzen batzutan eta ez duzu arpegia irakurtzen, ez da? Ez ikusten. Ez zenun ikusten, ondo aizian pasatzen, edo gaizki aizian pasatzen, o ze. Ja, eta zu segi aurrea, ez da? Segi eta segi. Segi aurrea. A ber, suposatzete ondo pasatzen aiziala, baina... Hombre, seguro baiet. Bueno, nik ingotena da, hau piztu, hau birrindu. A ber, behitu, daiko... Ingotena da pixka saldak enduko jot, pixkat. Eta geho, soberan berbaet pixka botako joan, ziren pixka kendungo jot. Azten bagea hola birrintzen, eta ikusten badego oso likido da hola, geho ja, patata egozi berdu barroa botata loditasuna bilatzeko. Hor dingo jot, kendu, salda pixkat, eta geho barroa bota bihar bau. Eta Sara, gaur lugaritzen dakazu kontzertua, ez da? Bai. Disko aurkezpena. Ze ona. Eta bueno, hemendik aurrera lotuta baldakazu baten bat. Ba, hortan nahi geha, bai, eukiko, maiatzan badaukat baten bat, apirilean bai, baina indikan ez dugu... Ez dakazu eguna, maiatzekoa adibidez? Maiatzak lau, Hernanin. Bale, eske nia mairu nintitu zoriona izan dugu, igual opari bat inberdia zu. Abia, disko emango izu, baina gaztu bintzait. Ez tezu karri gaur? Mekatxiz lamar... Baina etorriko naiz. Etorriko zea? Bale. Igual nihun biharko naiz lauan, zure bilata han emango jazu, ez da? Claro, hoi da. Ona. A ber, hau ja... Sakituak prest dazkazu. Bai. Vale, oso ondo, fin eta askar, bikain. Ingo jasuna da, betu. Hau esek hemen jarriko ditut, nik prejitzen jarriko ditut hemen jarriet berotzen, berua honian prejituko ditut. Ingo jasuna da, gaina zu nola zizan, barazki hau emosten, eta zuk indituzun txukun, urdai azpiko hau, epela dago,
hartu, eta ingo zuna da, laukitxotanin, eta sartuko dugu bertara. Vale. Labana horrekin ondila nahezu. Igual ondila, ez? Ondila, ni beste pare badazkate, bine, ertainare badakat. Vale. Zuk hartu bihar desuna, bale? Osondo. Hau, garbitzen jarriko temen. Laukitxotan, ez? Bai, laukitxotan. Hau hemen pregitzeko, hau berotzen dakau sakituak pregitzeko, notako jo olioa, pixkat bildurri gabe, bestela ez ondo pregituko. Grasa, kendu ingo dioto. Kendu indiozu? Edo ez, gaizki. Bueno, Ingo laukitxotan hori. Bai, laukitxotan da bota. Vale. Bai. Bio topatzen atetzea joan gustatzen, bastarren ustea, baina abiz nik hau ite jotezean ere Nataliri, eta bueno, azarre bat botatzea dit, ez ni txurilla eman, zuetzako haragila. Bueno, eta hemen birrin gaioa sartu, gurina sartu, eta krematu ingo dugu guztia. Vale, banijua. Vale. Bueno, eta Iker Lauro bakin nintzen un kolaborazioa. Bai. Zenekin gustoko zitzaizun itia o balakazu beste bat ja erdian tolatuta. Oindikan ez, gustatuko litzaidake asko, adibidez, izarokin edo egitea. Bai. Baina Gartxotek nire diskoan egin du kolaborazioan nerekin, así que hori esan dezaketere, bai. Hau, ona bota ez da? Bai, bota ja horrea, hoi listo. Vale, haure ije indakat, pixka gehiago birrindukoet, eta hemen ja sakito botako ditut, ostras, olio geharra energia hartu guna hemen. Vale, bat, bi, eta hiru sartuko zaizkitela usten dut ondo. Vale, bastarrian jarriko dut, horrelaxe. Vuelta eta vuelta ingo dugu, ikusiko zuen, segituan ingo dira. Bitartean hau birrindukoet. Orduan zenekin izan diazu barkatu? Diskoan Gartxotekin daukatela kolaborazioa, intzuna mestidaten bera kolaborazioa, eta orduan behintzat hori izan dezaket. Eta gustatuko litzaidak izarokin edo ditea. Jope, erra, izaro gila zan ahondila da. Egon behin zuten, egon behin zuten, egon zanian, uda ontan, pasadan 22ko udaran egon zan uda, uste zala. Izan laike belodromuan. Bai. Egon izan, bai. Earki pasan un egila zan, Zea goza dakan, ze kontzertu, Anatea zan txintxilika da, Ana, Ona. Bueno, zuko lakoak ebaite aldituzu, txintxilik eta jarte altzea, oaindik ez? Oaindik ez, gustatuko litzaak, noiz bai txintxilik da egan ere atatza, baina... Bai, Torreko ja, lasai egon, torreko ja. Bueno, hemen txe, rolito hauek, vuelta eta vuelta. Hone emaio zu vueltatxo bat horrela. Vale. Hau aterako deu, listo. Hau ere bai. Iepa, hor pixka moreno jarri zaigu hori, Zandet olioa tope negala, eta, bueno, hoi batzutan gertatzea pixka zatarragatzena zukaldari jajan berri zateula. Baina, bueno, jango hendik, ingoet, aglegina. Vale, hau ere bai, hau listo. Vale. Eta ingo deuna da, vuelta eta vuelta, ikusi egurra da gala galanta, vuelta eta vuelta emango jo. Vale. Gaina, balazkitxo hauek aldente ondare, eta txoixuen hola erdio gozitazeon, earki geldituko. Na pinta nauka, Bai, earra rolitu egin deuna. Bueno, ingo deuna da, hau txukundu pixkat, hau honea, ni uste hau krematu dela bikain, hau ez dut erabiliko. Vale. Gu gaixo gondenian amak hau ematezigun, porru saldan sopa edo lekalen salda. Eta gauza eharra da. Bueno, aterako eta hau ere bai, eta esan detena moreno hau netzako. Bueno, Sara, ia dana bukatu deu, Bai. Beitu haure fin-fina dakau, oso ondo. Ez dakit zoze abestuko ezun gure saioa bukatzeko? Bai, noski, nazuena. Igual nire diskoko abestiren bat edo? Hore bat izango zan guretzako. Igual abesti ezagunena daukatena ez hildu izena du. Nola? A ber, ez hildu. Ez hildu. Bai. Vale. Da, esaten du. Ez hildu, jakin nahi zenuenean, noiz altxatu. Ispilu horren aurrean bizpairu. Bueno, holako zerbait. Ze goxua. Ai, ama. Egia esan, gaina, hotzakin bakarri zaudetenean, ez da, talde guzti lanien da honian beste gauza da, Baina holako hotza goxu batek egia esan ez dezu berria laguntza ikan zu, Bueno. Bueno, hemen ikusi zuen, krematxu egin deuna, botako dio. Behitu ze krema fina eta goxua. Beti gustatzen zai lekalek iten deunian birrindu iragaztia. Azaltxo batzuk igual gelditzen dira pixka gorrotak egola fin-fina gelditzeko.
hau gero bukatuko deu iragazten, hemeniko deuna da, beitu. Goiaraka bat jarri hemen, hola, lagungarri bezala, erdian, horrela, vale? Eta gero, barre bat olako, xakito, lagungarri esan deun bezala, bat, eta bi, horrela, eta hau kanpora, hau honea, eta badakau, indeu gure sailua, gure platerra, eta gaur bukabean, arratzaldian, zazpitan, ezta? Zazpiterditan. Zazpitan jun leku harrapatzeko, Bale? Bueno, mila esker, hemen izateatik, Zuri. jarraitu hola goxatzen, eta gudanoi goxatu arazten. Hemen txakazue, gaurko krematxua, Sara eta Bilokin dakoa. Aio, hostilar ona pasa, asteburu ona pasa, eta ez pasa.